Lurrezko pista bat da Peñara joateko bide bakarra, baina euriak hondatu egin du eta oinez igotzea beste aukerarik ez dago. Mendi baten magalean dago Peña, Nafarroako ekialdean Zangotzatik gertu. Etxeak aldapa bera mildu behar direla dirudi. Gaur egun utzik egon arren, historia aberatsa dauka. Herri estrategikoa zen Nafarroa eta Aragoi arteko mugan. Harresia eta gaztelua zituen. San Gregorio egunez Peña berpiztu egiten da. Ospakizun txiki bat egin dute gaur goizean. Zuek Leitzatik etorri zarete? Bai, aspaldi honetan gebiltzen etorri nahien. Bai Nafarro mailen da Euskal Herri mailen ez da ezaguna herri hau. Eta da zoragarri. Orain dela 50 urte gelditu zen utzik Peña. Ricardo Bidegainen familia hemengoa zen. Bizimodua gogorra zen Peñan, ia 900 metrora leku guztietatik aparte. Aquí estaban todo el invierno aislados, no había más que senda de caballería, no se podía llegar ni con carro. San Martin eta San Gregorio egunez berpiztu egiten da Peña. Bizilagunik ez, baina historia aberatsa eta itxura ederrazkoa dauka.